Zer da hor dago ardoa? Hor dago ardoa Euskal Herrian ondutako ardoen kata bat da eta ikuskizun artistiko erabatekoa. Kopa beti fina, gardena eta transparente. Ikusi, badakizue, neuk ez dut kopa hau sudura eraman eta badakit ardo hau ona dagoela. Eta nola dakit? Bainork ez daudelako burua atxera bota. Ardoa, gaizkiero, zikina gongo balitzen gozenuk jo lehen, eta inork ez du eraman. Hori ja, lehenengo seinale, txakolina garbi da. Usentzen duela ez? Barain hartu eta mugitu. Bilur barik, mugitu, bilur barik. Eta araman berriz ere sudurrera. Zer gertatzen da orain? Intentsitate gehiago dugula ez? Ardoa gehiago usaintzen du. Zer gehiago usaintzen dizue? Bueno, fruta, olako gauzatzoak. Bale. Eta orain ja, zuek, askok, zain zaudetera, agora eramatea. Kontu zitxaron. Agora eramaten dugunean, inbarko dugulu hau, Kusi. Aireztatuko dugu, ardoa, azpian itxiko dut, aireztatuko dugu. Eta bestaldo batetik, giratu inbarko dugu, leku guztira altzeko. Bat, bizkatxo baten mesedez, badakizue ardoa beti neurria eta buruarekin. Ez da ondiok esaten, medikuek esaten dute, egunean pare bako pa ondo daudela. Hartu, eraman, irentzi, bat biru, atara guztio mingaina, atara bilur bari, mingaina polita da, atara! Zein da lehengo zentzazioa? Mingainak txistua botaten du, mingaina ziku geditzen da. Txistua botaten du. Eta nor nabaritzen dugu? Ertzetan, ez? Eta dako zergaitik, garrastasun puntu badaukalabako. Hau, txakolina da, eta txakolinaren ezaugarria da garrastasuna. Eta zuetariko askok horrela egiten duzu, Muturra hidratatzen ari zarete ez, lehortea dukizuelako ez, zikutea duzuelako ez, honi egiten zaio tanizitate puntu bat. Eta horti batek edari horrela, pinponen partidu bat ezala, mingaina, hemen zer dauko grasa hau, zer da hemen usten digun puntu hori, hori da korputz puntu bat.